Garistik esaten zuen eskola batean egon zela, eta hori eta baino lehen izan zen, eta horrek eta zer da hori, eta beraz, guk gure elefante ikuspegitik bizi duguna aurrentzat guztiz uniberso berria zaien. Behar bada horregatik uholde universala ere harrigarria gertadakieken. Arkaren intrahistoria kontatu dut, Kus elefantearen bitartez, animalia guztia binaka sartu zituzten, baina Kus elefantea bakarrik sartu zuten. Horregatik egin zen Noeren seme Jafeten lagun. Intrahistoria hortan ezagutuko dugu 40 eguneko euritea izan zela, baina behar badago gogoan ez duguna da 150 eguneko lehortea etorri zela gero. Lehortera hartu aurretik. Historian behar bada tensioa izuzen ere horrek emango dio, ez da, euritearen bukaera, eta beste animali batek protagonizatuko du edo personifikatuko du hori, marigorringoak. Gogoan dute Goierri aldean behintzat Amona Mantangorri bat jartzen zala eskuaren gainean, eta Amona Mantangorri, zuri ala gorri, egan kantatzen dela edo zela. Eta egan egiten baldin bazuen, horrek esan nahi zuen ez zuela euririk ekarriko. Eskuan gelditu gara zeukan, botatzerakoan euria ekarriko bazuen. Historia